Emakumeen etxearen sorrera aspaldiko kontua da, Galdakan, pentsaurreko nahi aipatu den moduan, mugimendu feministaren erreibindikazio historiko bat izan da, betidanik, eta hemen azkenengo urteetan badabiltza horren atzetik, eta azkenean hasi gara, lortu dugu hastea, eta lehenengo eta behin oso guretzat oso importantea da proiektu bat dela, ez dela etxe bat beste barik, ez da lokal publiko bat beste barik, proiektu oso bat da, eta horretarako gaur momentu honetan aurkeztu duguna izan da, hasierako lehenengo pausua da, parte hartze eta hausnarketa prozesu bat. Emakume, talde feministak, emakume elkarteak eta edozein emakume feminismoaren inguruan mugitzen bada eta parte hartzeko hori badeko, aukera deko talde eragilean, sortu dugun talde eragilean parte hartzeko, edo beste kanal batzuetatik, hain zuzen ere web orrialdaren bidez, parte hartzeko. Guk nahi duguna da dibertsitate guztia, entzutea, emakume guztiei erantzuna motea, eta etxe horretan proiektu berri bat sortzea, proiektu enpoderatzaile bat, proiektu ezberdina, emakumeen botereak azalaratzea eta Galdakao aldatzea. Kontua da, ados ipini behar garela, zer gura dugun, eta zelan garatu behar den, horretarako zer behar dugun, eta udalak lortu behar dagoena da, hori guztia lotu, eta etxe horretan sartzea. Marianea Basauriko emakumeen etxea oso importantea da eta erreferentea da Galdakao entzako. Hemen bertan dagoelako, emakume galdakaostar asko joaten dira, ara? Eta hasieratik batzartu ginen ebrekin, Anabele Gaz, teknikaria Gaz, berak azaldu eskun oso ondo, nondi zetorren, zelan hasi zenan, zelako zerbitzuak, zelako ekintzak, zelako programa dagozen hor, eta etxea bera zelakoa dan, eta guretzat badinotzuto referente bat da. Seguramente metik hilabete batera, edo lan egingo dugu inguru bat edo saio bat zikieran, eta bera izango da etorriko den bat. Azaltzeko emakumeei eta talde eragileari zer dagoen hor Basaurin, eta oztopoak, arazoak eta lorpenak.